igandean du Kristo gazia, bizu beharren bizia, zuei pake, zuekin nago, munduan mundu diraino. Debatean eskerrak eman, zeruan eta lurrean. Denek batean eskerrak eman, zeruan eta lurrean. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, zenide maiteok, altare honen inguruan biltzen gera gaurko Eukaristia ospatzeko. Altare honen aurrean eskatzen diogu gure jangoikoari, gure Aita Santuaren osasunagatik. Zaindu dezala Aita Santua eta eman dezaiola behar duen osasuna. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, egin dezagun otoitz. Hoi jainko, bihotz garbiz eta zintzoengan biziko zarela agindu duzu, zeure graziari esker egin gaitzazu zeure bizileku gai izateko gai. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean jainko eta arreg bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Hasiera liburutik. Hasiera liburutik. Gizona bere emazte Ebarekin elkartu zen, haurdun gelditu zen Eba, eta Kain izan zuen. Orduan esan zuen, gizon bat eskuratu dut jaunari esker. Gero Kainen anaia Abel izan zuen. Artzain bilakatu zen Abel, eta nekazari Kain. Handik aldi batera, Kainek lurreko fruituen eskaintza egin zion jaunari. Abelek ere ekarri zituen hartaldeko lehen bildotxak eta ardigantza. Jainkoak abegion egin zien Abeli eta honen eskaintzari, ez ordea Kaini eta honen eskaintzari. Biziki haserretu zen Kain eta kopetilun zebilen. Jaunak esan zion orduan, zergati zaude haserre, zergati kopetilun, zuzen jokatuko bazenu argituko litzaizuke aurpegia, baina oker zabiltzan ez gero, atean duzu pekatua gainera erortzeko zain. Hala ere mendera dezakezu. Beinola Kainek landara joateko gonbita egin zion bere anaia Abeli. Han zeudela Kainek Abel bere anaiari eraso zion eta hil egin zuen. Jaunak esan zion Kaini, non duzu Abel zure anaia? Kainek erantzun, ez dakit, anaiaren zaintzaile ote naiz badani? Jainkoak orduan, zer egin duzu? Zure anaiaren odola oihuka ari zait lurretik. Horregatik, madarikatu egiten zaitu zuk isuritako odola edan duen lurrak. Lurra landuko duzu, baina ez dizu fruiturik emango. Nora ezean ibiliko zara munduan. Kainek esan zion jaunari, astunegia dut zigorrao eraman ahal izateko. Gaur lur honetatik botatzen auzularik, zure begibistatik urruti eta nora ezean ibili
beharko dut. Eta aurki nazan edonork hil egingo nau. Jaunak ordea erantzun zion, ez horixe, Kain hiltzen duena, 7 aldiz gogorrako izango da zigortua. Eta jaunak ezaugarri bat ipini zion Kaini, aurkitzen zuen inork hil ez ezan. Elkartu zen berriz ere Adan bere emaztearekin, honek semea izan zuen, eta Set ezarri zion izena. Orduan esan zuen, Jainkoak beste seme bat eman dit, Kainek hil zuen Abelen ordez. Jaunak esana. Eskaini eskerronezko oparia Jainkoari. Eskaini eskerronezko oparia Jainkoari. Jauna Jainkoaren Jainkoa mintzo da. Dei egiten dio lurrari batzarrera, eguzkiaren sorlekutik sarlekura. Ez zaitu salatzen zeure sakrifizioengatik, zeure erreopariak aurrean ditut beti. Eskaini eskerronezko oparia Jainkoari. Nola ipaditzakezu nere arauak, eta nere ituna ahoan hartu, nere zentzabideari gorroto badiozu, eta nere hitzei bizkarra ematen, eskaini eskerronezko oparia Jainkoari. Zeure senidearen aurka gaizki esaka diarduzu, zeure amaren semea belzten duzu, zuk horiek egin eta ni isildu, zu bezalakoa naizela uste alduzu, salatu egingo zaitut, aurpegira botako dena. Eskaini eskerronezko oparia Jainkoari. Aleluia, aleluia. Ni naiz bidea, egia eta bizia, dio Jaunak. Ezin da inorraita gana joan, nere bidez izan ezik. Aleluia, aleluia. Jauna zuekin. Jesukristoren Evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan, fariseuak etorri eta Jesusekin eztabaidan hasi ziren. Jangoikoaren gandiko seinale bat eskatzen zioten azpikeriaz, Jesusek barrutik azperen eginez esan zien, zer dela eta ari da gizaldi hau seinale eske? Benetan diozuet, gizaldi honi ez zaio seinalerik emango. Eta haiek utzirik berriro txalupara igo eta bestaldera abiatu zen. Jaunak esana? Gizaldi honi ez zaio seinalerik emango. Gizaldi honi seinalerik ez zaio emango, zergatik eman zaigulako seinale handi bat. Jesukristoren heriotza eta batiz bat Jesukristoren piztuera. Ez dugu bizi izan ez ginanan aurrean, Jesus ikusten gurutze aurrean ez ginan, baina geure barruan bizi izan dugu Jesukristoren piztuera. Bera sentitzen dugunean, bera aitzen dugunean, eta bera laguntzen digunean, badakigu bizirik dagoela. Aparte baitare, Eukaristian geratzen zaigu. Aparte baitare, beste sakramentuetan ere geratzen zaigu.
Beraz, ze seinale behar dugu, hori baino gehiago. Seinale ez dugu behar dugu konfiantza eta fedea. Konfiantza eta fedea ulertzeko eta barruan bizitzeko Jesus sakramentutan bizirik geldi dala. Eta guretzako gelditu dala, Ez bestentzat bakarrik, guretzako baita ere, gutako bakoitzentzat. Otoitzean jartzen geran bakoitzean, berak aitzen gaitu. Eukaristian parte hartzen dugun bakoitzean eta batiz bat Jesukristoren evangelioan edo hitzaren aurrean jartzen geran bakoitzean, berak hitz egiten digu. Beraz, konfiantza osoz bizi dezagula geure fedea, jakinda, bera bizi dela. Él vive y ha resucitado. Y no solo porque nosotros lo hayamos visto, no hayamos visto la tumba vacía, no estábamos aquel entonces. Pero tenemos fe para decir que Jesucristo vive por propia experiencia en los sacramentos, por propia experiencia en la oración, por propia experiencia en la vida. Un cristiano experimenta cada día, si se pone en presencia de Dios, que Jesucristo vive. Que Jesucristo vive. Otra cosa es que yo no sé si Jesucristo vive, es que no voy ni a los sacramentos, ni me pongo en presencia de Dios, ni rezo. Pues claro que tengas dudas de fe. De ahí se pierde la fe. Si no se pone por su parte, se pierde. Es normal, le pasaría a todos. A todos. Por lo tanto, la vivencia de Jesucristo resucitado está en la práctica de la fe de cada uno. Jesucristo está vivo, ayer, hoy y mañana, para siempre. Pero el que yo experimente eso está en mi mano. Jesús me da libertad para decir, ¿voy o no voy? ¿Me pongo en presencia de Él o no me pongo en presencia de Él? Es que no escucho al Señor. Ya. ¿Has leído alguna vez la Sagrada Escritura? No, es que me da pereza. Claro. Es que no siento que el Señor me ama. ¿Has rezado alguna vez? No, es que no sé. Ya. Y ahí. Muchas veces expresamos nuestros vacíos cuando nosotros no estamos dispuestos a dar ningún paso para llenar ese vacío, ¿no? Entonces vamos a pedirle al Señor que nuestros vacíos interiores los podamos llenar dando nosotros ese primer paso. Porque Dios hace casi todo si yo hago ese casi nada. Y eso es así, Dios hace casi todo si yo hago ese casi nada. Jainkoaren hitza entzunik, aurkez dezaizkiegun geure kezkak eta beharrak, Jesusen izenean babesa eta laguntza eskatuz. Jainkoaren herri berria den Eliz elkartea, bere hartzain, arduradun eta elizkide guztiekin batasunean bildurik izan daitezela Jainkoaren erreinuaren hots egile eta ezaugarri. Eska dezaiegun jaunari. Lan bila dabiltzanentzat, naiz gazte, naiz helduentzat, izan dezala gizarteak lana eskaintzeko bidea, eta lana dutenek izan dezatela erdibanatzeko jarrera. Eska dezaiegun jaunari. Lekaide eta lekaime kontemplalariek denen alde eta denen izenean otoitzean biziz, erakus ditzatela betiko erreinukoak diren balio nagusiak. Eska dezaiegun jaunari.
Jaunaren afaria ospatzen duten elkarte honek izan dezala beti gaixoen, behartsuen, presoen, naigabetuen eta biktimen kezka eta ardura. Eska dezaiogun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bedinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau, lurra indarrak eta gizakere lanak sortua, hau xingo zaigu betiko zorenaren ogi. Bedinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik Bedinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau, matxo indarrak eta gizakere lanak sortua, hau xengo zaigu betiko zorenaren edari. Zenideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Eskaintza honek jauna garbi gaitzala eta eraberritu, eta zeure nahia betetzen dutenentzat izan dadila betiko zariaren iturri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak amatea jauna eta guzti santu jainko alguztion beti ere korri. Zure seme maitearen bitartez egin zenuen gizadia, eta beraren bidez berritu ere bai maitasunez. Hori dela eta zuri eskerrak emateko diren guztiek zerbitzatzen zaituzte, salbatu guztiek gorezten eta zeure santuek bihotz batez bedeinkatzen. Horregatik guk ere engero guztiekin batean gorezten zaitugu post betean kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauka, zure diztira, Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri, egitzazu bada santu gardeuek zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak manez atitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak manez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itumerri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire, oregarri.
Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazumaitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin, Fernando gure gotzairekin, eta Liz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Eta hildako guztiak ere. Harritzazu zeure arpegeren argitan. Errukizak izkiguarren gu guztiok betiko bizia eritxe ezagun, Jangoikoaren Ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure dizkide izan diren santuekin, haiekin batean gortzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri jainkoa ital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizalde eta gizalde guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun, gure aita zeruetan zerana, saltu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinoa, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegonez gero. Ez gaitzazutziten taldigan erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pake agurugunotan zure arrukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta ez du aldietan zendo, betiko zorinaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pake usten dizuet neure pake ematen, begira zure lizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu lizari pakea eman batasuna. Errak bizi behizera gizalde eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaiozue elkarri pakea. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen dezu munduko pekatua, emaigozu. Hemen, jangoikoaren bildotxa. Ona munduko pekatua kentzen duena. Zorion txua jaunaren maira deituak. Hemen gaituzu jauna, ogiaren esker, bizi behar horrek. Aurdu bain esker, zure gorputz santua, hartu nahi genuke. Gabe bizitzeko
Munduak behar badu eguzki argia, mendiko abereak iturri garbia, oro bat nahi badugu barrego bizia, beharrezkoa zaigu zeruko ogia. Jauna zure graziak laguntakigula, ogia ukan dezagun behar den bezala, ezaztu txarrerako jarria gaudela, arren zuzen kalean bizi gaitezela. Egin dezagun otoitz. Jauna, zerutarrogi osasungarria eman diguzu jauna. Jauna, zerutarrogi osasungarria eman diguzu janari. Egizu bila ditzagula guk ere beti, egiazko bizia ematen diguten ondasunak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Eta bedeinkaz itzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Zeru eta munduak Zurekin postore, kanta kantari daude, bihotza sotore. Agur Maria, agur, guztiz garbia. Maria sortu zinan errugabekoa, santidade guztiaz apaindutakoa. Agur Maria, guztiz garbia. Eskerrik asko, etorri zaten guztioi, zaindu zaitezte eta jauna lagun bihar elkarrek usten dugu, arratzalde eta gabon bat izan dezazula.